Dantza Bidea programa deitzen da eta Oholtzara Salto programaren barne dago. Eta helburua da dantza edo proposamen artistiko bat eskoletara barneratzea edo gerturatzea haiek publiko moduan beste bizipen batzuk izateko eta bizitzeko eta haiek partaide aktibo izateko. Diziplina artistikoa eskoletan sartzea badakigu ez dala oso ohikoa eta ez dagoela oso integratuta. Orduan horrelako ekintzekin, haientzako da zabaltzea beste aukera batzuk edo beste sentsibilitate batzuk, nola erabili gorputza, zer den dantza, zer den dantza garaikidea. Orduan, haien bizitzan ikustea beste aukera batzuk daudela eta badagola beste munduan norbait dantzaz bizitzen dena eta errealitate hori existitzen dela. Aurten izan da lehenengo aldia, ikusi duala, nola den, nolakoa den, ze nolako lana egiten duten. Baude bi profesional puska hor, dantza irakasle bezala, eta oso denbora gutxian uste dut egin dutela sekulako lana. Nik behintzat espero nuena, baino dezente gehiago. Asko ikasi beharra dut nik ere honetaz. Gure proposamena normalean izaten da gu bakarrik ez egotea koreografia erakusten, baizik eta haiek izatea sortzaileak eta haien proposamenak entzutea, haien ideiak. Orduan, bai, interesgarria izan da azkenean haien ideiak direnez, haien koreografia bihurtzen da eta haiena bihurtzen da. Klasean ikusten ez diren halako izpi batzuk ikusten ziren hortikan, eta hori ere iruditu zait oso polita, ez? Nabari zela, helburu amankomuna zutela eta denek jarri dutela bere alde. Askotan kostatzen zaigu, gure zuhurtasunetik edo ateratzea eta hori iruditzen zait ekintza askatzailea eta behar ditugula holakoak. Ikusi dugu jarrera oso onak, oso pozik egon gara, esperientzia oso polita izaten ari da eta badakigu ostiraleko emaitza oso hunkigarria izango dela. Neukan beldurra asko zeren nik ez dut dantzatzen asko, baina egin dut eta ongi sentitzen naiz. Oso divertigarria nire lagunei eta niri gustatu zaigu asko eta dantza oso polita da. Dantza garaikidea ez nuen ezagutzen, niretzat berria izan da, nik dantzatzea asko gustoko dut eta, esperientza bikaina eta berriro errepikatzea espero dut.